nire kurridikin landutako kuadernoa, eta genialin egin dut, eta orain tokatzen dena tasa, bada laugarrena, irakaskuntza eta ikaskuntza. Bale, hasiera batean, landuko dut ikasleek haien artean lan egiteko behar dituzten tresnak. Eta, bueno, jadanik esan dugu aurreko ariketan bai sakontzekoan eta bai oinarrizkoan taldeka lan egin beharko dutela, beraz, nik erabiliko ditudan edo eskainiko dizkien erramientak hauek izango dira. Hasteko Classrooma. Classrooma bada ikastetxean erabiltzen dugun plataforma. Gero, Drive eta Meets eta GitHub. GitHub bada repositorio bat informatikan erabiltzen duguna gure kodea igotzeko. Orduan, jango gara ikustera, hau da sortu dudan Classrooma, eta bertan izango dute linka GitHubeko linkara, hemen haiek taldeka igoko dituzte haien proiektuak. Eta landu ahal izango dituzte. Adibidez, partekatuta daukadan zerbait. Nik pila bat gai ditut hemen. Adibidez, hau, badela duela denbora askokoa, baina beste lagun batekin egin nuen proiektua izan zen. Eta hemen biok programatzen genuen eta ona igotzen genituen. Hau da, gaur egun enpresetan erabiltzen den tresna bat, eta ikasleek derrigorrez ikasi behar dute honekin lan egiten. Orduan, hauek dira nik egiten dituen igoerak, eta beste hauek Anderrenak, nire lagunarenak. Eta hor egiten genuen biok talde lana. Eta ideia da ikasleek ere berdina egitea. Orduan nik sortu diet organizazio bat eta bertan egongo dira haien repositorio guztiek. Talde bakoitzak repositorio bat izango du. Bale, hori hasteko. Gero, chat bat izango dute, haiek ikastetxearekin erabiltzen dute Gmaila. Orduan, chat bat izango dute hemen zerbait galdetu nahi izatekotan hemen idazteko, eta haien ikaskideek eta ni ere irakurtzeko. Eta gero ere izango dute foro bat, zerbait idatzia nahi badute, hemen bertan foroan idazteko. Eta besteek erantzun ahal izango dute foro horri. Hori izango litzateke baien artean komunikatzeko. Eta gero, hemen lana txertatuta izango lukete. Adibidez, aurre ebaluazioaren linka, gero teoria jarri dut, baina hau bada indartzeko materiala, bideoarekin eta diapositibekin. Eta egin behar dutena azalduz. Eta gero bigarren partea sakauntzekoa ariketako izango litzateke. Eta hemen azaltzen da egin beharko dutena, zein den helburua, eta egin behar duten 3 erronkak. Eta horretarako badaukate apiaren dokumentazioa erabili behar dutena, link hori txertatuta daukate. Gero badaukate kajuta, hemen linka kajuta egiteko. Gero Postmaren infografia, eta honako hau bada Docker AWSen edatzeko infografia. Eta horrekin jakingo dute zer egin. Eta gero ariketa hauek entregatu ahal izango dituzte. Eta, ere, talde bakoitzak izango du drive bat nirekin partekatuta, hauek izango ziren taldeak, eta bertan haien lana utziko lukete. Errepositorian ez dagoena PDF bat egin behar badute edo ez dakit zer edo kapturak edo, hementxe ezkerreko hau izango zen haien kuadernoa bezalako. Nirekin partekatuta, baina haiek lantzeko eta gordetzen duten guztia, hor izango lukete, dena txukun noski. Eta, hori izango litzateke. Orduan, horrekin nire helburua zein da, guztia leku batean izatea, haiek ez galtzeko, eta informazioa partekatuta izatea, gero haien artean zalantzak badituzte edo talde lanak egiteko erramienta desberdinak ematea, GitHub bezalakoa, eta foroa, eta Drive eta txata, eta ere erabili dezakete Google Meets. Eta, honekin lantzen dute, alde batetik GitHub erabiliz, gaur egun garatzaile gehienek erabiltzen duten erramienta bat ulertzea. Eta gero, gainera, garatzen dituzte, teknikoak ez diren beste gaitasun batzuk, adibidez, komunikatzeko gaitasuna eta lantaldean lan egiteko gaitasuna. Eta, horrekin amaituko litzateke, hori, atalau. Hemen ikus dezakezue jarri ditudan kapturak, hori, dena Classroomean, dela ikastetxean erabiltzen dugun plataforma, dagoela, hori, frogatzeko.